Arratsaldeon, Hezkuntza Nazionalarekin adostutako hitzarmena ez dela bete salatu du zehazkak. Eta gaineratu duenez zalantza handiarekin egingo diote aurre berrebata eta basoa azterketei. Bada azterketak euskaraz egiteko eskubidearen defentsan helegitea jarri du zehazkak administrazio epaitegian. Azterketei buruz, azken urteetan izan diren gibilapenei buruz, hainbat eta hainbat mobilizazio egin ditugu, hainbat elkarrizketa egin ditugu, eta orai erabaki dugu bide berri bat hautatzea, ez ginen oraindik baliatua da auzitegi administratiboarena. Basoko ahozko handiari buruz badugu hitzarmen bat izenpetua Hezkuntza Nazionalarekin eta badugu estatuaren engaiamendua gure ikasle guziek ahozko handiaren parte bat euskaraz egitenko dutela. Aldiz azken bilera horietan errektoreak handigu hori ukatzen zuela eta errefusatuko zuela gure egun ikasleetaik 90 utziz eskubide hori bakarrik euskara beriztasun gisa hautatu duten ikasleei. Beraz gutiengo tipi batentzat. Badugu hitzarmen bat, izenpetua, badugu estatuaren engaiamendua, ez dutena bete nahi, horregatik auzitegira goaz, epaile bati erranarazteat Hezkuntza Nazionala behartua dela aplikatzea hori, eta gure haur guziek, gure terminaleko ikasle guziek eskubidea dutela ahozko handi hori euskaraz pasatzea. Guretako dokumentua biziki argi da. Ez da interpretazio konturik izaten al, eta espero dugu epaileak arrazen eman engikura hortan. Legebiltzarrak proiektu pilotu bat eskatu dio Jaurlaritzari. Eskoletan software libreko plataforma bat martxan jartzeko. EH Bilduren ekimenez, erdibideko zuzenketa bat sinatu dute EH Bilduk, EAJak eta PSEek. Digitalizazio etikoa eta arduratsua izan dadila eskatu diote Jaurlaritzari, baita software askea susta dezala ere. Software askea aukeratzea, teknologia jakin bat aukeratzea baino gehiago da. Filosofia kontua da. Software askeak aske egiten gaitu. Ezagutza partekatzen du. Komunitatea eraikitzen da. Nos parece que es un tema muy importante para la educación y que además lo va a ser mucho más en el futuro, porque se trata en resumen de avanzar en la transformación digital y en la inclusión. Arautzearen eta zuzen arautzearen ideia, askatasuna eta aurrera bideak gizarte bezala eta norbanako askatasuna ez daitezen kolokan. Legebiltzarrean ere Jaurlaritzak 200 euro emango ditu hilero haur bakoitzeko umeek 3 urte bete arte. Beste hainbat neurri ere eztabaidatu zituzten atzo Legebiltzarrean. Bada arlo pribatuan ere amatasun eta aitatasun baimenak 18 astekoak izatea eskatu dute. Gai bakarra, eztabaida monografikoa hamarkada batean indarrean izango den demografia estrategiari buruzko norabidea, lehentasunak eta ekimen garrantzitsuak talde parlamentarioen artean eztabaidatu, partekatu eta zehazteari buruz. Proposamen egin duen taldearen txan. Ekimen berrien artean, 4 proposamen nabarmentzen dira. Lehenengoa, 200 euroko laguntza zuzena hilean, ardurapeko semea edo alaba bakoitzeko 3 urte bete arte. Bigarrena, gazteentzako ekintzailetza, prestakuntza edo etxe bizitza proiektuetarako epe luzeko mailegu subsidiatu edo interesik gabeko eta itzulketako programak prestatzea. Hirugarrena, doakotasuna bermatzea 0-2 urteko etapan aurreskolen partzuergoa indartuz. Laugarrena, arauetan, estrategietan, planetan edo inbertsio programetan ikuspegi demografikoa txertatzea. Txanda, EH Bildu taldearen ordezkariak dauka hitza bere ekimena aurkeztu eta
aldezteko. Kortajarena Andrea. Proposatu dugu besteak beste, seme-alaba bakoitzeko hileroko 150 euroko prestazio universal bat, seme-alabek gutxienez 18 urte izan bitartean jasoko litzatekena. Bide beretik 0-12 bitarteko aurrentzako garraioa eta botkitik endoakotasuna ere planteatu dugu. 18-23 bitarteko gazteen artean oinarrizko errentaren proiektu piloto bat ere proposatu dugu, emantzipazio adina aurreratzeko neurri gisa. Pertsonen zaintza duin eta unibertsalerako eskubidea bermatzeko eskuduntza berri bat sortzeko prozesua abian jartzea. Alokairuen prezioa mugatzea eta lan jardunaren murrizketa orokortzea lan eguneko eta 32 orduko lan astearen bitartez. Zurea da hitza. Zurea da hitza. Bestalde, feministak Sanferminetako sexu aruz erasoen aurkako maitik altxatu dira. Eta indarkeria sexistaren aurkako emakumeen plataformak salatu du Mahai Alkateak edukiz ustu duela sexu indarkeriaren aurkako kanpaina. Erasorik Abortuaren legearen aurre proiektua onartu berri du Espainiako gobernuko ministroen kontseiluan. Baina bada bertan aurrera egin ez duen proposamen bat, hileroko higiene produktuen beza murriztea. Evidentemente no era el lugar para hacer una rebaja fiscal y tenemos que trabajarla en el proyecto de presupuesto, que yo espero que pronto empecemos ya la negociación y por tanto cumplamos no solamente con los programas electorales, incluido el del programa del Partido Socialista, sino también del acuerdo de investidura del Gobierno de coalición. Por tanto será en el debate de presupuesto, que es donde tenemos la capacidad de abordar todos los temas fiscales con toda la seguridad jurídica, donde este tema se planteará, y así se lo comuniqué a la ministra de Igualdad y así también creo que en el día de ayer ella lo transmitió. Gaurekin diote ikus-entzunezkoen lege orokorraren eztabaida formalari Espainiako diputatuen kongresuan. Aurre ikusten da maiatzaren 26an bozkatuko dela legea osoko bilkuran. Asteon agerraldia egin dute euskararen eta ikus-entzunezkoen arloan lan egiten duten hainbat elkarte eta gizarte eragilek. Lege horrek jaso beharko lituzkeen ardatzak proposatu dituzte. Nartu behar den lege horrek benetan gurea eta gure bezalako hizkuntzen presentzia duina bermatuko badu, beharrezkoa da lege horrek elementu batzuk jasotzea. Besteak beste, bai finantzazio kuotei dagokienez, bai emisio kuotei dagokienez, beharrezkoa da gure eta gure bezalako hizkuntzek kuota zehatz bat izatea. Streaming plataformetan geolokalizazio bitartez bertako edukiak nabarmendu daitezela, Euskal Herriaren kasuan, euskerazko edukiak nabarmendu daitezela geolokalizazioaren bitartez, edota momentura arte diru publikoz bikoiztuta edo azpidatzita izan diren eduki guztiak azpidatzi edo bikoizketa horiekin eskaini ditzatela derrigorrez. Lan gatazketan berriz, ia 3 hilabete igaro dira Alkontza enpresako langileek greba mugagabea hasi zutenetik. Lan usteari ekin zioten ezarri zuen enplegu relazio espedientaren aurka enpresak. Izan ere 25 langile kaleratu zituen enpresak. Erabakia gainera auzitegira eraman zuten eta laben ustez maiatzaren 24an izango da auzia. Bada epaiketaren atarian protestak areagotu dituzte eta bihar ostirala manifestazioa egingo dute Berangon.
Bueno, momentuz dekogu laperi ailegatu zaigo epaiketa eguna, eta da maiatzeko 24, itxuen barugu pizka bat, uste dugu 24 izango dela. Baina helari eta komisioneseri ez diete ailegatu. Orduan ez dakigu batuko diren guztiak, edo ez dira batuko. Zer espero dugu? Gu irabaztea. Jada daramagu 81 egun greba mugagabean, eta ez dau produziorik, ez dau ezer. Bakarri dau lan egiten dabez delineanteak, ingenieroak eta horrela, baina produzioa ez da teratzen handik. Gaurko batzarra deskonbokatu dute, komisiones ezin zuen gaur. Eta Eusko Jaurlaritzak nahi dau komisiones egotea. Orduan, 23an jarri digute astelenean, goizeko 9etan jarri digute batzarra Bilbon. Maiatzan 24an, momentuz dekogu epaiketa. Gu uste dugu etorreko dira Norgestion, Irizar momentuz ez da agertzen. Ez da agertu inoiz, eta orain uste dugu ez dela agertuko. Nafarroara jauzi, atzo lehen bilera egin zuten Nafarroako Gobernuko Hezkuntza Departamentuak, Nafarroako Udalen eta Kontsejuen Federazioak eta 03 plataformako kideek. Hala ere momentu 03 plataformak greba mugagabean jarraituko du. Arabako Erriosako Abra upategi txikiek sustatu duen zigilu berriaren proiektua Europako batzordera bidali du Espainiako nekazaritza ministerioak, 10 hilabeten ondoren eta aurkako txosten batekin. Andoainen hasi nintzen, eta Bartzelonara joan behar nintzen ikusentzunezkoa bukatuta gero postprodukzioa eta soinua egitera, eta nire amaren ez beharra gertatu zen, hil egin zela autoistripuz. Bartzelonan bukatu nuenean, aita minbiziarekin baita ere hil egin zen. Orduan upategia, mahastiak eta dena geratu zen jaberi gabe. Eta batean ni aurkitu nintzen guztiaren jabe. Eta esan nuen, bueno, zergatik ez probatu, errexena da, probatzea. Orduan pixkat aitonari omenez, upategian izena aldatu genuen eta jarri genuen El Mozo Wines. El Mozo nire aitonaren ez izena. Bera Cesario zuen izena, baina inork ez zuen ezagutzen Cesariogatik. Zan El Mozo, emazteak ere El Mozo, nire amamak ere El Mozo deitzen zion, nik ere El Mozo deitzen nion. Goratzen dute eskolako lan bat egiten, arbol zuhaitz genealogikoa egiten, nik nire aitona monen izenetan jarri nuen El Mozo. Eta irakasleak esan zian, etxira joan horitxe bertan zure aitonari izena galdetzera. Eta aitona flipatu zuen, etzekien nien nekila bere izena. Eta ez, Cesario. Cesario. Aitona nire osaba eta nire aita egiten zuten lan hemen hirua. Baina bakarrikan egiten zuten urteko ardoa egin, eta bodega handi bateri saldu egiten zioten ardoa. Orduan ni sartu nintzenean, egin nuena izan zen joan aldatzen. Konturatu nintzen nik ardoa egitea eta bodega handi bati saldu egiten manion, ez nuela diru asko irabazten. Beraien menpe zaude eta beti margenak oso txikiak dira, kontratuak ez dira oso argiak, eta nahi dutenean apurtzen dute kontratua. Eta orduan esan nuen, bueno, nik izan behar naiz nire
nire ardoaren jabea. Eta orduan gu sartu ginenean, orain dela 9 urte, hasi ginen ja botila eratzen. Lan gehiago da, baina politagoa da baita ere. Zure ardoak, zure maaztien historioa, botila batean ikustea, bere historia kontatzea, jendeari gustatu edo ez gustatu, baina jendeak badaki botila horren barruan zerbait dagoela, ez dagoela bakarrikan ardoa, ez? Eta gure ardoak, herrigoia, upategia herriaren gainean dagoelako, urtekoa da. Gero Malas Piedras, maazti zaharrenak, gero kosmonauta dira maazti ezberdinetatik datozenak, ez? Gustatzen zaigu etiketan politak egitea, historia dutenak, izenak pixka lantzea. Hasieratik esan genuen fuera kimikoak, eta lehengo moduan ariko gara, eta lurra maitatzen, maaztiak errespetatzen, eta aldatu genuen pixkat mentalidadea, leheno zen produzitzea, egitea, ekoiztea pilo bat, eta horren bagoaz kalitatera, ez, gutxiago, baino hobeagoa. Eta oso kuriosoa da, ardoaren munduan, zuk erosketa egitera zoazenean, badakizu ezberdintzen tomatea baserrikoa eta tomatea plastiko poltsa batean datorrena. Hori badakizu ezberdintzen, biztaz eta ikusten da etiketan. Baina ardoaren munduan, dana da ardoa, dana dira bodegak. Baina ardoaren mundua daude bodegak eta fabrikak. Eta gaude artesanoak, eta gaude industria. Eta hori ez da ezberdintzen. Eta hori guretzat da kriston kaltea, joaten garelako ardoa saltzera eta gure proiektua kontatzera, eta beti konparatzen gaituzte bakarrik prezioz, edo izenez. Eta azkenean gu beste gauza bat gara, ez? Bueno, Biba Ardoak badator ardo kultura berritzera. Bai, gertutasuna, hurbileko produktua direnak, etxekoa garela, produktu txikiak, ez garela industria handiak, ez goaz mundua aldatzera, ez, baina gure mundu txikia bai. Zaldibaren gertatutako hondamendia gogora ekarriz, zendutako Joakin Beltran eta Alberto Sololuzeren oroimenezko oroigarria jarri dute Eitzaga auzoan. Otsailaren 6an 2 urte igaro ziren Zaldibarko zabortegia amildu zenetik, eta azpian Alberto Sololuze eta Joakin Beltran langileak hil zirenetik. Sololuzeren gorpua bakarrik topatu zuten eta duela urtebete Jaurlaritzak bertan behera utzi zituen Zaldibarko zabortegian Beltranen gorpua bilatzeko lanak. Zabortegian gertatutakoa oroitu asmoz eta 2 biktima komentzeko helburuarekin Zaldibar argitu ekimenak oroigarri bat jarri du Eitzaga auzoan. Eitzagan gertatu zena, inork ez dezan ahaztu. Bigarren urtemugan ezarri nahi zuten eskultura auzoko lorategi txiki batean, baina udalak dekretu bidez baimena ukatu zien, hondamendia gogoratzeko beste oroigarri bat ezartzeko asmoa zuela argudiatuta. Harridura sartu genuen erabaki hau. Udal gobernuak urtean zehar hondamendia gogoratzeko oroigarri bat jartzea erabakita daukala dio dekretuak. Oraindik ez dutela erabaki noiz eta zein motatako oroigarria jarriko duen. Baina jartzen denean, ohartaraziko digula bertan egon gaitezen. Orain baina Eitzagako herritar talde batek gauzak bere lekuan jarri nahi izan ditu eta eskultura jarri dute auzoan. Ez baitute ahazten eta ez baitute ahaztuko. Bi langilera hilda baten gorpua zaborpean utzia, milaka herritar kaltetuta, lurrak airea eta ura kutsatuta, 100 lagun borrokan gertatutakoa eta ardurak argitzeko. Halaxe adierazi du Zaldibar argitu plataformak. Eitzagan gertatutakoak izan dezakeen oroigarririk sentikorrena eta egiazkoena herritarron eskutik datorrena izango delako. Herritarren ekimena delako. Eta eskultura Eitzagan gertatutakoa oroitzeko bereziki sortua delako. Gertatutako guztia gogoan orain omenaldi hori gauzatu dute. Gaiza aldatuta berriz, klima larrialdiari aurre egiteko bere buruari jarritako erronka handitu du Europako Batasunak aurkeztu berri duen programa baten bidez.
Klima larrialdiari aurre egiteko helburuarekin eta Errusiako energia menpekotasunetik askatzeko Europako Batasunak ezarrita zuen erronka handitza erabaki du, aurkeztu berri duen Repower programaren bidez. There are two challenges we are facing, defining and immediate. The one is climate change and the other one is the Russian invasion in Ukraine. Orain arteko planaren helburua zen CO2 isuriak 45% txikitzea hamarkada bukatzen denerako. Horretarako bidea zen energia berriztagarriak potentziaren 40% izatea 2030erako. Plan berriarekin 40% iritsi nahi dute, baina oraingoz energia berriztagarriak 22% besterik ez dira. Tarte horretan energia garesti egon daitekela onartu du Europako Batzordeak eta ontzat hartu du gasaren prezioari gehienezko muga bat jartzea eta argindar konpainien irabaziak zergapetzea. Helburu hori gauzatu ahal izateko Europar Batasunak azkartu egin nahi ditu energia berriztagarri proiektuak eta indar handia jarriko du Europako Batasuneko eraikinetako teilatuetan. Hala nola eguzki panelak izan beharko dituzte eraikin publiko eta komertzial guztiek 2027erako. Eta Europar Batasunaren finantzaketa izango dute horretarako, 26.000 milioi. Eta 2029erako utzi du etxe bizitza berri guztietan panela jartzeko betebeharra. Teilatuen moduko proiektu txikiekin batera, energia berriztagarrien proiektu handiak ere beharrezkoak direla uste du Europako Batzordeak, eta kexu da denbora gehiegi behar dela inbertsioak gauzatzeko. 6 eta 9 urte artean eolikoentzat eta 4 parke fotovoltaikoentzat. Urte betera jaitsi nahi du epe hori, prozesuaren urratsei gehienezko epe bat zehaztuz. Bruselak eskatu die estatukidei parke horiei jar daitezken lekuen zerrenda egitea, alde batera utzita ingurumenaren aldetik balioa duten eremuak. Bernard Etxepare lizeoaren handitze lanak ordaintzeko euskara utzian, erlebean eta Euskal Herri osoa jasotzen duen mapa bakarra kaleratu zuten eta orain musika jarri diote kanpainari. Jakin behar da ere, liceo bakarra dela iparralde osoan euskaraz ikasteko aukera eta euskaraz bizitzeko aukera emaiten duela, beraz. Iparralde guzitik ditugu ikasleak, eta, errandu dana, azken 5 urteetan jadanik kasik gure ikasle kopuruak doblatu ditugu, 260 bat ikasleetatik 400 ikasletara pasagira azken 5 urteetan, eta aurre ikusten dugu ondoko 5 urteetan ere, emendaketa kasik 150 dela, eta 600 bat ikasle nahiko azkar iritsiko zaizkigula. Horrek suposatzen du, behar ekonomikoak behar direla, eraikuntza bera handitzeko, barnategia handitzeko, errandudan bezala ikasleak iparraldeko 3 probintzietatik etortzen dira, ditugu ere Gipuzkoa eta Nafarroatik etortzen diren bakar batzu ere bai, eta denek ez dute aukerarik garraioa aukaiteko egunero, Baionara etorri alizaiteko, eta ondorioz ez dute beste aukerarik barnategian aste osoa pasatzea baizik. Beharrak hor ditugu, beti, sehaskan beti beharrak hor dira, eta beraz, erabaki ginuen, diru kanpaina bat abiatzea, orain dela 5 urte beste diru biltze kanpaina bat abiatu ginuen, eta printzipio berdinarekin, guk nahi ginuen zerbait eskaini, guri laguntza emaiten digun pertsona orori zerbait eskaini, eta zerbait simbolikoa izan daitekena, eta zentzu bat duena. Sakonki maite dut ene herriak. Euskal Herri berria, mapan marraztu dut, herri zar bat gaur Euskal Herri berria. Mapa bat baino gehiago da gure nortasunaren irudia, euskaraz zeharkatzen dugun hizkuntzaren zubia, mapan gu gara Euskal Herria. Eta kultura arloan gospel nazioarteko lehenengo topaketa antolatu da datorren asteburuan Zuaian.
Maiatzaren 20, 21 eta 22 Zuia gospeleko nazioarteko topaketaren egoitza izango da. Zuia Gospel Camp lehen edizioa antolatu da Zuiako udalaren eta Ramon Eskale musikariaren eskutik. Bi zati ezberdina ditu. Bata formazioa da eta Colin Basel, Didier Likin eta Ramon Eskale eman da. Eta bestea publiko guztiei zuzenduta bertan Goizarri eta Aizer kontzertua eskainiko dira. Ekitaldi berezi eta bakar honen bidez, jatorri desberdinetako kulturen arteko bizikidetza helarazi nahi da. Aukera dugu leloak dionen bezala kantatu nahi dugu bizitza, gizarteari batez ere zuiatarrei gospelen arima eta alaitasuna transmitutu nahi dugu. Gospelaren arima arabatik barrena zabaltzeko nazioarteko irakasleek emango dituzte tailerrak eta masterklasak. Halaber, publiko zabalarentzat beste kontzertu eta jarduera batzuk antolatuko dira. Cuando el gospel sale de la iglesia, mantiene su espíritu, mantiene su mensaje, pero se mezcla ya con todas las otras músicas y otras culturas y lo convierte en el fenómeno universal que es hoy mismo, porque recibes mucha energía, se comparte mucha energía, se comparte muy buenos sentimientos, se comparte pureza, felicidad. Entonces, bueno, para mí eso es muy guay. Gospelaren berezitasunak anitzak dira eta bereziki azpimarratzekoa da partaidetzaren garrantzia. Es una música que es distinta de una música que tú vas a un concierto y hay una gente en un escenario y otros que aplauden. Es una música de participar, de estar dentro. Entonces, cuando tú estás cantando a otro, de alguna manera estás, entre comillas, estás rogando con él, estás en otra sensación. Musika eta bizikidetza protagonista izanik 3 egunez Zuian gospel munduan sakontzeko aukera egongo da. Kirolean berriz, Kerman Lejarreta eta James Metcalf pisatu dira San Mamesen. Boxeo borroka hasi baino egun bat lehenago. Este será el plato fuerte de la velada. Y nos enamoramos. 62 puntos para Mayuba Upti, un aplauso por favor. 62 350. 54 950 para 55 400. 67 500 James Moorcroft. Ahora Noriega, llamamos a la báscula, por favor, a Jairo Noriega. Albistegirekin bukatu baino lehen gogoratu gaur uitzordua dugula iluntzean pantailaren aurrean musika zuzenean saioa ikusteko. Koldo Otamendi aurkezlea Delirium Tremens taldeko lagunekin izan da solasean. Eta programaren aurrerapen batekin utziko zaituztegu. Besterik ez uraldetik badakizue, une oro aurkituko gaituzuela zuzenean ala nahieran hamaika.eus atarian. Ondo izan. Esan sentitu ote zaren inoiz, laban baten hauan dantzan, iluna darraztean goizean goiz. Ispiluko azu ezarenean, berderik ez dago esperantzan. Esan sentitu ote zaren inoiz, zutan dantzan.